Oraindik urrats gutxi batzu baino eman ez diren arren, UEMak aspaldi egindako eskaera kontuan hartzen hasi dira. Bake epaitegietan, kutxa batzuetan, saltokietan, lan munduan eta beste esparruetan. Hainbat eta hainbat lagun hasi dira lehen urratsak ematen, euskararen normalkuntza. Betetzen ari dira beraz UEMak jarritako helburuak. UEMaren filosofia ulertze eta onartzen. Baina ez da nahikoa. Gure helburua lortzeko indarrean dagoen hizkuntza politikoa arautzen duen marko juridikoa aldatu behar da. Egunez egun, elebitasun egoera faltzura eramaten gaituena. Faltzua diogu munduan ez baita herri benetan elebidunik existitzen. Beti dago hizkuntzare bat bestearen gainetik, edo gure kasuan azpitik. Euskal Herriko erkidegoetako gobernuetako hizkuntza politikek ez digute nahi bezala euskaraz bizitzen uzten. Elebitasunerazko pausoak etengabea dira, eta horrek euskaldun moduan zein euskaraz bizi nahi duen mankomunitateko kide moduan ahuldu egiten gaitu. Eta ez da hori udalerri euskaldunetako herritarrok eskatzen duguna. Ez da hori udalerri euskaldunetako herritarrok behar duguna. Guk Euskara Euskal Herriko udalerri guztietan ofizial izendatuko duen araudia behar dugu. Euskarari eta euskaldunon hizkuntza eskubidei babes osoa eskainiko dien legea. Udalerri euskalduna babestu eta garatuko dituena. Hau da, eremu euskaldunetan euskara lehenetsiko duen araudia eta hizkuntza politikoa behar ditugu. Izan ere, ez dago soberan birgoratzen euskararen normalizaziorako eremu euskaldunek duten garrantzia. Azken 3 urte hauetan, UEMako partaide egin direnen artien Durangaldie da kide barri gehien egin dituen eskualdie. Eta maiabilen bertan egingo dan batzar nagusien, Isurtza mankomunitateko kide moduen onartutakoan 4 udal izango die UEMak kide Durangaldien. Alandabe eskagoz danak, udal gehiago be badagoz UEMakide izateko moduen, badakizu UEMakide izateko herrizen euskaldun portzentaje bat egon bidala gitxiengo bat, ezta? Herri gehiago badagoz baldintza horre betetan da bizenak, eta sartzeko aukeri daukienak, atiek zabalik daukiez horredanak. Horraitik, aurtengo UEMa egunari eskualde kutsue eman gura dutzago, eta eingo deia Durangaldetik Euskal Herrire zabaldu gura dugu. Euskaraz bizi izateko autu pertsonala da. Hau posible izen daiken, Durangaldien 4 herrik oraingoz behar dien lan tresna jarri dituzte eta UEMak bitartekoak. Eingo, euskaraz bizi posible izatea Durangalde osoan eingo, baita Bilbon eta Santurtzin, baita Iruñan eta Gasteizen be. Eskualdeko berezko hizkuntza, gure hizkuntza naturala euskeri edalako, euskaraz bizi izatea eskubide bat dalako, eta errespetu faltzu baten izenean eskubideak ezin direlako urratuak izen, saiatu gara eta saiatuko gara gure udaletan euskaraz bizi izatea posible izaten. Horregatik mankomunitate honetan.